Adizki trinkoa duten nork motako adizki erabilienak hauesek dira. Eduki, ekarri, eraman, erabili, jakin, esan, jardun, irudi, iraun, iritzi. Pozik naukazue zuen tentelkeriekin. Harrituta nago lelokeriak egiteko daukazuen gaitasuna ikusita. Lepotik helduta genduzkazuen. Ez geneukan inolako aukerarik. Horregatik amore eman genuen. Giltzak jasotzea bazeneuka, Mikel. Jaso itzazu, mesedez. Zenbat urte dauzkadala uste duzu? Enaiz aninosoa. Ez da gizien bat urte dauzkazun, baina badakit bileran esan zuena sinetsi zenuela. Egun motela neukan, bezperan berandu joanan nintzelako lotara. Oraindik zauzkat gogoan, nik uste dut baietz, zergatik ez bada. Aski da, Kris, ez dut gogoratu nahi. Ez da izango izlaria liluratuta zinduzkala. Egia esateko, mutil ederra zen. Edonor zorabiatzeko moduko begirada berdea zeukan. Ez dizut ukatuko planta ederra zeukanik, ez eta begi berde zoragarriak zeuskanik, baina hortik liluratzera bide luzea dago. Egun motelek horrelako bideak laburtzen badakite ederki. Aski da, Kristina. Gaur egun, eduki aditzaren nor-nork adizki trinkoak baino ez dira erabiltzen. Beraz, nor-nori nork adizkiak behar ditugunean, ukan aditzaren adizki trinkoak erabiltzen ditugu. Beldur itzela diot itsasoan nabigatzeari. Begirune handia diet gobernuzkanpoko erakundeetan dihardutenei. Errespetu galanta dizuete Barrenbide auzoan. Zaude lasai autoz dakarte aita. Haren gauzak ordea, guk dakartzagu trenez. Lepotik helduta genekarren. Etzekarren, ez alkandorarik, ez erlojurik. Bego dator. Anderren mezua dakarkit, badakit. Salburuan ateratako argazkiak nekarzki onimari Inestorrekin topo egin nuenean. Nor-nork adizkien pluraleko bigarren pertsona irregularra da. Beste pertsonek plurala egiteko tza erabiltzen dute. Bigarren pertsonak berriz, zte erabiltzen du. Gainera, te pluralgilea bi aldiz segidan errepikatzen denean, bigarrena ezabatu egin daiteke. Errioxako gazteek gogoz kontra zakarzte autoz. Zaude lasai autoz daramatea ita. Haren gauzak ordea, guk daramatzagu trenez. Lepotik helduta generaman. Etzeraman, ez alkandorarik, ez erlojurik. Bego dator, Anderri mezua daramakio, badakit. Salburuan ateratako argazkiak neramazkion imari, Nestorrekin topo egin nuenean. Nor-nork adizkien pluraleko bigarren pertsona irregularra da. Beste pertsonek plurala egiteko tza erabiltzen dute. Bigarren pertsonak berriz, zte erabiltzen du. Gainera, te pluralgilea bi aldiz segidan errepikatzen denean, bigarrena ezabatu egin daiteke. Pozik zaramazte Gatzagako bandak autobusean. Ezin kexatuko zarete. Jakin aditz trinkoak nor-nork adizkiak baino ez dauzka. Zaude lasai, ongi dakite eta nora jo. Guk berriz ez dakigu gauza hundirik gai hori ez. Guk ehunka kanta genekizkien gazte garaian. Atzoko gazteek ostera, 10 bat baino etzekizkiten.
Esan aditzaren orainaldiko eta iraganaldiko adizki trinkoak jo aditzetik datoz. Zaude lasai, aitak dioena egia da. Guk dioguna berriz oso zuzena ez delakoan nago. Zuek zertzen ioten, etzen bate garbi geratu. Gu genioena ordea, mundu guztiak ulertu zuen. Esan aditzaren zenbait adizki trinkok, antza handia daukate edun aditzaren nor nori nork adizkiekin. Halere, esan aditzaren zenbait adizkik e hartzen dute atzizki bat eransten zaienean. Norbaitek zioen bezala, ekaitzaren ostean beti dator barea. Ekarri zion gorbata, etzitzaion bat ere gustatu. Zuk ala zenioelako engenion oparia, ez gure nahia zelako. Bistan jarri zeniolako egin genion oparia, ez gure nahia zelako. Bestalde, esan aditzaren nor nori nork adizkiek zenbait aldaketa fonetiko jasan dituzte. Zer diostasun eska? Ezinezkoa da hori? Ezinezkoa den ala ez dakit, baina atzo Mikelek kontrakoa zioskun. Nori sinistu orduan? Kito, nik zera diotxuet, ez batari, ez besteari, ez dizue ala sinisten. Jardun aditzak nor-nork adizkiak baino ez dauzka. Nor, hirugarren pertsonan, singularrean doa beti, beraz, ez dauka pluraleko adizkiri. Zaude lasai, ongi diardute eta zaharrek. Guk berriz, nola edo ala diardugu, ez baitakigu gauza hundiri gai hori ez. Guk, jotake geniar duen gazte garaian. Atzoko gazteek ostera, kilikolo samar ziarduten. Ikus dezakezuenez, jardun aditzak normalean ari izan aditzaren esanaia izaten du. Baina ura ez bezala, jardun aditz iragankorrekin baino ez da erabiltzen. Nekatzen ari naiz, autoa konpontzen diardut. Harria erortzen ari da, baina harria botatzen diardute. Ibiltzen ari da, baina ibilbidea neurtzen dihardu. Irudi aditzak nor-nork adizkiak baino ez dauzka. Nor hirugarren pertsonan singularrean doa beti, beraz ez dauka pluraleko adizkirik. Zaude lasai, zaharrek pertsona prestuak dirudite eta jantzi horiekin. Gu berriz, eskaleak dirudigu, trapu hauek jantzita. Guk alfer galanta genirudien gazte garaian. Atzoko gazteek ostera, enpresariak ziruditen. Ez itzazuen ahaztu bi adizke horiek. Iruditzen zaizu, egiturak, uste duzu esan nahi du. Dirudizu adizkiak, ordea, ematen duzu. Zer iruditzen zaizu nire mozorroa? 19. mendeko udatiarra dirudizu. Zer iruditzen zaizu nire mozorroa? 19. mendeko udatiarra ematen duzu. Iraun aditzak nor-nork adizkiak baino ez dauzka. Nor hirugarren pertsonan singularrean doa beti, beraz ez dauka pluraleko adizkirik. Orain arte bezala osasuntsu dirauten bitartean, ez dugu zertan kezkatu. Gezurra badirudi ere, 100 urte geroago, zutik zirauen dorreak. Gaur egun, iraun aditzaren adizki trinkoak, egoera berean jarraitu edo egoera jakin bati eutsi esan nahi denean erabiltzen dira. Antzoki zarrak zutik aldira oraindik.
Bai, ozta-ozta, baina bai, oraindik zuti dirau. Kioskoak eta pazak dirauten gisa berean. Gainera, filmak emate dituzte. Ara, Lekamendiren filma ematen ari dira orain. Lekamendirena? Joango nintzateke ikustera, joango algara. Ez dakipa, zenbat dirauten du? 110 bainetu. Ikusiko duzuenez, iritzi aditzak nor nori nork adizkiak baino ez dauzka. Oro har ongi deritzot egia zuzen zuzenean esateari. Nik lehen txarto neritzon, baina orain, argi daukat, egia aurre aurrean eraman behar dela beti. Eskolan, Jon Arrieta zeritzon mutil bat ezagutu nuen. Abokatu egin eta Galizira joan zen Jon Arrieta dihartuzu? Hain zuzen ere, zuk ere ezagutu altzen nuen. Ezagutuko ez nuen ba. Goikolan da deritzon baserrian jaio zen. Deritzon diozu? Oraindik zutik aldira Goikolandak. Bai, beste familia bizi da orain. Baina etxeak zutik eta beti bezain eder dirau. Ah. Nik ere ederra zela deritzot. Zer deritzozu araño urbiltzeari? Ni dagoeneko egin beharrekoak egin ditut. Ongi deritzot, nik ere gaurkoz nahikoa egin dut. Ongi baderitzozu, oinez joango gara. 500 metro inguru besterik ez daude mendikara. Ongi deritzot, guazen, primeran pasako dugu.